Iralen eskaintzen diren ikastaroei buruzko informazioa jasoko duzu segidan. Iraleko ikastaroek 4 helburu nagusi dituzte: hizkuntza gaitasuna sendotzea, ahozko komunikazioa hobetzea, kurrikulumaren euskal dimentsioa ezagutzea eta irakas jardunean txertatzea eta euskal materialgintzaren sorkuntzan trebatzea. Erre ikastaro guztietan parte har dezakete sare publikoko zein itunpeko irakasleek. R300 ikastaroan berriz, hezkuntza bereziko lan legepeko hezitzaileek ere eman dezakete izena. Irale 2 txandetan antolatuta dago. Lehendabizikoa irailean hasi eta abenduan bukatzen da eta R300, 400 eta 600 ikastaroak ematen dira. Bigarren txanda urtarriletik martxora artekoa da. Tarte horretan R300 eta 600 ematen dira, baita R900 ere. Ikastaro guztiak Iraleren 5 irakastegietan eskaintzen dira. Egunero goizez 5 orduko jarduna dugu. R ikastaroak. R300 euskarazko komunikazio konpetentzia sendotzeko ikastaroa da. 2 helburu dauzka. Batetik, hizkuntza gaitasuna hobetzea, bestetik hizkuntza baliabideak eskuratzea. R600 kurrikulumaren euskal dimentsioa lantzeko ikastaroa da. Ikasketariek euskal kulturan eta historian sakontzeko eta transmisioa egiteko baliabideak eskuratzeko osatutako ikastaroa da. R900 irakas jardunean euskarazko ahozko komunikazioa nola landu eta txertatu ikasteko ikastaroa da. Ikasgeletan ahozkotasuna lantzeko estrategia didaktikoak garatzeko baliabideak eskuratuko dituzte ikasketariek. Azkenik, R400 euskarazko ikasmateriala sortzeko eta argitaratzeko ikastaroa da. Testugintza landuz komunikazio gaitasuna hobetuko dute ikasketariek.